gertatuko litzateken esate baterako prentzan hasiko bali ziren idazten gizonen taldez, emakumeen taldez hitz egiten den bezala, ezta? Azken edo zer gertatuko litzateken Euskal Herriko jaialdi handi eta handiez hitz egiten denean gizonen jaialdi bat egongo dela esango balitz. Emakumeen jaialdia daudenean esaten den bezala, ezta? Azkenean horrek markatzen duelako zer den espezifikoa eta zer den unibertsala, ezta? Eta horrelako zerbait imaginatu dezakezuen, ez zer gertatuko litzateken. Uste dut, atzokinen eztabaida gertuko batekin esan zuten, hasieran jarri jartemarik bajakon izenburua feminismoa musika Euskal Herrian, igual izango zara apur bat violentoa eta izan hainbeste jendean helduko, eta hori nik uste dut garela momentu batera feminismo Euskal Herrian musika hartzen batek bazauen, jende gehiago sentiduko zara identifikatu da eta ez generiko hortan emakume musikariekin solasean. Nizin izaten hau, ez natokia dela gure territorio libro bakarra, eta hemendik 10 urtera hitz egingo dugula rock feminismo gaskoari buruz, radikalari buruz hitz egin dugu. Ni pensatzen dut sorpresa bat izango genuke, ez? Batean jarri musikari gizonak, holako eztabaida batean, ez? Nik uste dut berak ere gu bezala nahi dugu, ezkeri, hori, hitz egiten dut asko nire lagunekin, eta feminismoak bere barrutik piztu duena, berak ere dute esateko, ez? Eta bai dute, ikusten dute guk esaten diguna bere barruan, ikusten dituzte bere mugak, nahi dute salbatu, ikusten dute gu gaizki egiten duguna, ez gara jengotxak eta alde batetik bai, baina beste aldetik ez, eta ez dakigu dena, ez? Eta ni pensatzen dut gustora hartuko zutela, eta gainera oso ongi etorriko zela, ez? Ni pensatzen dut gu garela emakume bezala eramaten dugu bide bat kontzienteak izateko eta gure gauzak hobetzeko eta asko pensatzen dugu gutaz, eta berak ez. Eta nik uste dut eskertuko zutela eta guretzako ongi egongo zela. Eta pensatzen dut norbaitek antolatu behar bazuen, ziur aski izango zela talde feminista bat, ez? Ez dut nor antolatuko zuen musikari gizonari buruz eta bere arazoeri buruz, bere beldurrari buruz, bere sentsazioari buruz hitz egiteko, ez? Pues gu. Ez dut uste, la Federación de Pelota antolatzen, ez? Zer esaten dute pelot, pues ez. Hori da. Eta nona sentitzen zara, zure aurra gusten duzunean etxean, larun batetan eta, ez? Bai, eta, irisaia, hori, puntu bat ere badauka zintzu horretan. Gu gara beti eurek ere atera bar dioguna hitza. Baina gu genetikamente daukagu, zu esan duzu, joaten zarenean ensaio batera, askotan igual behar duzu zerbait hitz egiten lehenago ongi sentitzeko. Gizonak gaizki badaude, behar dute jo, eta gero sentituko dira edo gimnasiora joan, edo futbol bat, partido bat, da beste moduan, orokorrean. Genetikoki baino, dagoela, izate guztiare mekanismo gigante hori, eurak ezitzen dituzten amor baten, eta beste baten ere bai, eta guk. Hombre, ni pentsatzen dut komunikatzeko trebetasun gehiago dugula emakumeak, bai, eta gainera da gure poterea, eta da gu eskaitzena dugun gauza honetariko bat gizarte osoari, gu pentsatzen dugu gehiago, hobe, eta komunikatzen dugu hobe, bai etxean, eta bai arlo guztietan. Eta hori da, orokorrean gizonak dira indartsuago, ez? Fizikoki, orokorrean. Pues gu orokorrean gara, eta, esaten dute, kobazolotan guk asmatu genuela hezkuntza. Lehenengo hezkuntza emakumeak hitz egin zuten. Gizonak behar ez dut zutelako, baina guk geneukan hori aurrak eta hori gu asmatu genuen. Eta hori da gure poterea eta gure balorea. Eta gero bai, badaude, gero beste gauzak bai ikasten direla hori ados negozurekin, baina justo komunikatzeko trebetasuna ez gurea da, eta defenditu behar dugu, gainera osasuntsua delako
gizarte osorako, ez? Guztio komunikatu behar gara, ez? Eta gu badugu trebetasun gehiago, errestatu behar dugu komunikazio hori. Ez nago lagoz, baina, bueno. Nik esan nahi nuena... Ongo dago. Nik esan nahi nuena... Bueno, nahiko gizon